biok Bofortein mendigunekoak dira, Saboian. Hango tontorretako bat da Pierramenta, 2704 metroko gailurra. Eta berorrek ematen dio izena mendi eskian munduan dagoen lasterketa gogor eta garrantzitsuenetako bati. Ko Pierramentak urteroko irudi tipikoak eskaini dizkigu, baina ez gara ikusteaz nekatzen. Goimendiko zeharkaldi ikaragarriak ikusi ditugu 4 etapatan zehar, 10.000 metroko desnibel positiboa gainditu behar zuten parte hartzaileek. Bigarren egunean Arexetik pasa ziren inguruko ibarrak azkar batean zeharkatuz. Hirugarren etapan Grand Mont igo zuten. Eta guzti hau ikustera milaka zale hurbildu ziren, eguraldi zatarrak gorabehera. William von Mardon eta Mateo Jacquemot bikotea izan zen lasterketako buru une oro eta 4 etapetan lortu zuten garaipena. Eta nagusian, indar erakustaldia eginez, Mateo Jacquemotek igoera guztietan tira egin zuen taldekidearekin batera. Emakumezkoetan Laetitia Rouge frantsesa eta Mireia Miró katalana nagusitu ziren, eta hauek ere etapa guztiak irabazi zituzten. 50 minutuko aldera atera zieten bigarren sailkatuei. Rouge Miró bikotearentzat Pierramentako bigarren garaipena izan da hau.